Hemen da musika zuzenean telebistaren saio berri bat. Aste honetako lehen erreportajean Don Inorrez ezagutuko dugu, eta horretarako Imanol Ubedarekin egin dugu hitzordua, egitasmoko sortzaile nagusiarekin. Bigarren erreportajean berriz, suarekin eta urarekin bustiko gara, Madeleine taldearen Zuura disko ederrean murgilduz. Rokatik haratago doazen doinuekin sutuko gara. Gaurkoan, Don Inorrez egitasmoa ezagutuko dugu, eta horretarako Imanol Ubedarekin egin dut hitzordua. 25 urte daramatza musika egiten, hasieran Deabruak teatutan taldean, bidertzean gero, eta Peireman egitasmoan ere. Oraingoan ordea, Don Inorrez izenpean dator, Carlos Arantzegi bateria jotzailea lagun. Uda aurretik Mugiru Bila diskoa kreatu zuten, eta orain aurkezpen kontzertuetan dabiltza. Jarraitu gurekin, eta ezagutu ezagun gertutik Don Inorrez. Arratsaldeon Iman, Arratsaldeon. Hemen bildu gara eta aitzaki hartuta, udala aurretik Don Inorrez izenpean Mugiru Bila diskoa atera zenula. Hilabete batzuk pasa dira, elkartzeko aukera izan dugu orain, eta agian ere horrek ondo egingo dio elkarrizketari, hilabete batzuk pasa dira diskoa atera zenetik, eta igual ere beste perspektiba batzuk ere ikus genezazke. Urteak badira musika munduan hasi zinela, Deabruak teatutan lehenen, gero bidertzean taldean, Peireman ere aritu zara proiektu bitxi horretan azken urteetan ere, jonetorrian. Eta orain, gitxi da denbora, non Don Inorrez bezala zure bakarkako proiektua abiatu duzun, ez? Bai, gauza gehiek igual, beste proiektu, beste urte batzu ditudan seinale. Bai, eta pozik. Egia esan, nik ez daukat atzera begiratzeko joera hundirik, eta tarteka etortzen zait baten bat Peiremanengatik, Deabruakengatik edo bidertzenengatik aldezka. Eta pixkat jokoz kanpo bezala harrapatzen dute zen, nik burua daukat hurrengo kontzertuan, hurrengo kantuan, ez? Baina azkenean ibilbide bat egin dugun seinale da, eta hor jarraitzen dugu, eta hor jarraitu nahi dugulako abiatu genuen hori, udaberrian Don Inorrez. Dena dator, bidertzean taldeak izandako etenaldi batetik, orain goz ez dakigu itzuliko den edo ez, hor dago airean proiektuaren bizi dago, baina lozorroan esaten den bezala. Noiz hasi zinen pentsatzen proiektu berri baterako kantak egiten? Bueno, nik uste oso ondo kokatu dezula, ez? Nik uste bidertzenen etenaldiarekin ulertu behar dugula Don Inorrezen sorrera, ez? Eta azkenean, nik gogua nuen, baita aukera ere musika munduan jarraitzeko, eta gutxi asko horra zitzan, ez? Don Inorrez egitasmoa, ez? Eta sorte handi eduki nuen, momentu horretan bertan ja Carlos Arantzegi presta agertu zen, ez? Abentura berri honetan partaide izateko, ez? Eta hori izan zenetako izugarrizko bultza. Nik bestela ez dakit ausartuko nitzaken berriro beste zerbaitean. Eta banituen ja abesti batzuk eta ideia batzuk bidertzeneako, baina Don Inorrez abiatzea erabaki genuenean zerotik hasi ginen. Hor badago nolabait konposatzerako orduan txip aldaketa bat bidertzeneako egiten zenituen kantuetatik Don Inorrezerako bide honetan igual ja beste perspektiba batik sortzen dira, igual emaitza azkenean ere ezberdina delako. Nik nire borroka handiena izan da nire kontra, ez? Nik nahi nuen pixkat bidertzean taldetik aldendu. Eta musikalki ere nolabait etenaldi bat egin edo bereiztu, ezta? Bai, eta orduan hasi ginenean pixkat ere Carlosek ere berdin pentsatzen zuen, ez? Orduan gero kontua da zer nahi dezun egin eta zer egiteko aukera dituzun, ez? Azkenean, kantuak nik egin ditu eta nire kantuak egiteko modua oso mugatua da, ez? Nire koloreen paleta hori ez da oso zabala, orduan hasieran
uste nuen beste toki batzutara iristeko ahalmena izango nuela, baina gero berehala kontuan nintzen, nik kantu egiteko modu bat dudala, eta behin hori onartu nuenean ja uste lasaiago juntzala dena, ez? Baina gero gauza da kantuak egitea eta gero kantu egin ze jazkera jartzen diezun, edo nola atontzen dituzun, edo nola osatzen dituzun, ez? Eta pixkat beste aire bat bilatu nahian, edo kantuei beste kolore bat eman nahian, eta bidertzenetik aldendu nahian, hain zuzen horregatik aukeratu genuen Paco Loco ekoizle bezala, ez? Eta hain zuzen horregatik jo genuen Kabiz aldera, ez? Emaitza, imaginatzen dut zentzu handi batean, estudio horri zehazkilotutako egunetan dagoela, ez? Prebioan egindako lana, baina gero hor sortutakoa oso importante izan zen, beste estudio batean, beste teknikari batekin, emaitza zeharo ezberdin izango zen, ez? Bai, kantuei egitura batzuk eman genizkien, Carlosek eta biok, eta oinarri horrekin junginan ara. Eta han hasi ginen talde bezala kantua jotzen lehen aldiz. Orduan, laboratorioko lan bat dela esan daiteke, ez? Bajista Madridetik ekarri genuen, Jakob Regilon, Carlosek ezautzi zuen, da ibilbide luzeko artista da. Eta gero gitarra jotzen da teklatuekin eta Paco Loco bera aritu da, ez? Orduan, lehenengo egunetik borobilean jarri ginen eta kantuak horrela ikasi genituen eta ikasi ala grabatu, ez? Eta orduan etzako ere izan da gauza ezberdin bat, gauza berria, eta bueno, diskoak egiteko beste modu batzuk ere badaudela ikusi genuen, eta besteak bezain balekoak. Diskoa disko, gero ere zuzeneko aurkezpenak etorri ziren, eta horretarako bertan banda bat osatzen duzu. Aipatu bezala Carlos Arantzegi bateria jotzen izan duzu azken urteetan bezala bidertzeanen, eta gero fitxatzen dituzu Ruben Caballero gitarretan eta Fernando Luchoneira basuan. Luxuzko banda, ez? Bai, egia esan, oso pozinago eta jende askok esaten dit, zu beti kiston taldeki egin aitzen zea da, kiston suerta daudet. Ezin dut besterik esan, ez? Guk, bagenuen beste kezka bat, ez? Doniño Rosekin hasi ginenean da, Carlosi esaten, zein jo nahiko du gurekin da kantu hauek, ez? Eta esan zian, guazen diskoa egitea eta gero kezkatuko. Fernando Luchoneira ikusita, zuzenean ikusi mila aldiz, Rupert eta beste proiektu batzuetan, Rafa Berri horekin dela. Behakin ez nuen tratu personalik, Carlosekoa eta bere bitartez, ez? Iritsi da taldera eta Ruben Caballero ezagutzen nuen beste proiektu batzuetatik, librantzean zebilela banekien eta gero Aritzarregu irekin behin izketan hemen oso bilen, izketaldi hori eta gero oso klaruekin nuen oso persona egokia izan zitekela. Eta lehenengo ensaiotik taldeak oso ondo funtzionatu zuen eta uste dut oso ondo eraman dutela diskoaren airea zuzenekoetara, ez? Musikari oso ona dira eta nik pena bakarra daukat, ez? Ezin diedala edo ezin diegula behar bezala ordaindu bere lana, ez? Oso modu prekarioan baldintza maiz, egin ditugun 10 boloetatik oso gutxi dira baldintza duinetan, bestetan ibili gara ala moduz,
eta pozik, kontzertuak egiteko aukera dugu eta horregatik pozik gaude, ez? Baina ogibidearen alde eta musikarien ogibidearen alde, iritsi zait oso kale estuan gabiltzala, ez? Eta ez dakit, nik ez dakit zein den formula, ez? Baina pena ematen dit, ez? Olako musikari puskak eduki eta ezin ganoraz errekonozitu, ez? Beren ekarpena eta beren lana, ez? Baina, igual hori beste kupel bateko sagardoa da. Diskoan esaten duzu letra batean, euriari du eta ez zara bustitzen, kasu honetan bustizela irazpen horrekin, ez? 25 urteko musika bideo honetan, denetarik ikusi dezula esan daiteke, ez? Nun gaude, nun ginen, nola ikusten duzu zure burua gaur egungo estenan? 25 urte eta gero nun ikusten dudan ere burua, ez dakit, igual ez lehen lerroan, ez? Leheno ikusten nuen igual beste zer, igual argazkian pixka gero eta atzago ikusten den ere burua, ez? Eta normala da, azkenean belaunaldi berriak datoz, bereien espazioa bilatu behar dute eta normala da, eta gauza oso interesanteak ikusten ditut gainera, eta artista gazteek beren publikoa eramaten dute, eta guk akaso ez dugu publiko berria erakartzen asmatu edo ez dugu publikoa berritzeko abilezia izan, eta orduan, beste maila batean ikusten dut zentzu horretan, ez? Baina, hala ere, duela 25 urte bezain gogotsu, ez? Musikan aritzeko eta lehengoan legorretan egon ginen jotzen, antzokian, eta konturatu naiz, duela 25 urte bezala, oraindik dagoela jende asko voluntario gisa lanean aritzeko dela legorretako herri antzokian edo gaztetxeetan, beraien denbora eta beraien onena ematen gauzak egiteko eta kontzertuak beren herrien kontzertuak egin ahal izateko, eta zentzu horretan hitzeit zoragarria ez daukegun eszena, ez? Gaur egun gizarte gero eta individualistagoa dain honetan, oraindik badaola jendea horrelako ekimenak sustatzeko, eta azkenean gu hortik jaio gara, hor garatu gara, horreun gara beti, eta zorionez 25 urte eta gero oraindik baditugolako plaza, ez? Eta luzaroan izan dadila, ez? Badator negua, imaginatzen dute aretoetan eta hainbat lekuetan arituko zaretela jotzen orain, zein dira zuen asmoak banda bezala? Orain gure asmoa da pixka diskoa zuzenean defendatzea, ez? Duela 5 hilabete, ez gehiago, martxoan plaza egin genuen aurkezpena eta geroztik behin ditugu 10 bat emanaldi. Eta pozik, gaina taldea oso ondo ikusten dut eta gogotsu, ez? Emanaldi gehiago egiteko, eta orduan orain Oñatin, Gasteizen, Donostin baditugu emanaldiak eta badugu jotzeko asmoa, ez? Ederki, gozatu dugu disko entzuten, eta orain geratzen zaiguna da zuzenean ikusle izatea banda, eta hori da gure hurrengo erronka eta bidean topatuko gara. Hala izan da dira, eskerrik asko. Iñaki, Jagoba, Gartxot eta Izan, edo beste era batera esan da, Madeleine. 2008 urtetik martxan dabilen talde donostiarra da honakoa, eta eskuartean dutena Sugura disko berria da. Roketik adatago doazen erritmoak lantzen dituzte, postetik eta duten horietakoak. Hori eta askoz gehiago entzun daiteke disko berrian, emozioak, sensazioak eta intentsitateak bat egiten duten lan ederrean. Duela 4 urte abiatu zuten taldekideek egunotan kaleratu den Sugura diskoa sortzeko langintza. Mimoz konposatu dituzte 7 kantuak, bakoitzari behar duen denbora emanez. 3-4 bat urte atzera egin beharko genuke. Orduan txasi ginen kanta batzuk konposatzen, nahiko mugarriren antzeko ari hori jarraitze zutenak, baina
orain dela 3 urte, ja diska prestatu genuen grabatzeko estudioan sartzeko, nahiko askarrin genuen gaina, ez dakit urte betean edo, eta kanta horiek azkenean geratu zaizkigun grabatu gabe, arazo batzuk izan genituen eta taldea stand-byn sartu zen, pare bat urtetarako. Eta orduan, geldialdi horren ondoren, berriz ere hartu genituen kanta horiek eta batzuk iaia hasieratik landu ditugu. Gustatzen zaizkigun ideiak hartu eta pixkat puzzle bat izan gabe, ideia horiek berriz hartu eta ideia honekin ze lortu nahi dugu, hori pixkat diseinatu genuen eta egia izan da, orain dela 2 urteko ideia batzuk hartu, baina berriz diska bat hasieratik egitea. Lehen diskoa atera eta gero iritsi zen mugarri lana 2013an. Disko horri esker, taldearen son handitu zen zirgitu undergroundean, bide berriak urratzen hasi ziren bitartean. Lehenengo diska Madeleine izan zen, edozein talde hasi berrik bezala lehenengo ideia, ez dakit, inozente horiek, instrumentalak diskoa grabatu eta hola grabatu genuen gure lehenengo diska. Esango nuke taldea sortzen ari zela ere, Xabiren sarrerarekin sinteak eta pixkat formakuntza era horretan eta mugarri igual izan zen bai disko batekin eta kontzertu batekin lortutako esperientzia ostean egindako lehenengo diskoa ez dakit aurreko baino pixkat pentsatuagoa eta kasu honetan hirugarrena mugarrirekin alderatuta iguala da, baina bai mugarrik eman zigun igual hasierako lagun arte eta inguruan jotzetik pixka bat laguntasun eta espazio horiek zabaldu eta leku gehiagotan jotzeko aukera. Igual ere hor hasi zen, nik uste hirugarren diska honekin borobildu dugun estilo ez mutazio natural bat, baina zakit gauzak gehiago probatzea, baina igual modu oraindik ez hain sakonean hirugarren diskoan bezala. Kantu berrien sorkuntza lan handia izan da. Lehen ideia batetik abiatuta, 1000 buelta eman dizkiote bestiari, osotasunean borobildu arte. Orain arte funtzionatzen genuen ideia batetik abiatuta, ideia hori iristen zen lokalera eta hori aurkezten zen lokalean eta denon artean hortik norapait jute ginen, bai? Pixkat gauzak probatuz eta gehiago jameatzen genuen zango nuke, gehiago improvisatzen genuen, nahiz eta desastre bat izan. Gehiago ibiltzen ginen zati bati bueltaka eta berren eramaten gaituen honek, bestiak. Eta etapa hori pixkat atzian utzi genuen eta orain nahi genuen zen badukat zerbait buruan, baina honekin ze egin nahi dut, nora jo nahi dut, kanta honek zer transmititzen nahi dut, kanta gogor bat izaten nahi dut, hasieratik bukaerara progresioan jungo dena goraka, o alderantziz, eta hortan bai pasa degula denbora eta izerdi desente bota dugu. Nik bai pentsatu izan dut askotan, eta usteet hirugarren diskonek erakusten dula, igual hasiera batean emozionatzen zaituzten ideia horiei, ematen badiezu pixkat, buru pixkat, eta antolatu, igual ideia segida polit bat izan beharrean, izan daitekela igual ideia gutxiago, baina kantu sendoago bat. Eta pixkat hortaz konbentzitu geha gu laurok. Madeleine taldearen soinu geruzaren parte garrantzitsu bat, efektu eta pedalen erabilpenean dago. Kantuak beste orbitara batera eramaten dituzte, bidai espazial batean bezala. Ze galdera ona, baina ez dakit oso ondo erantzuten. Bai, zenik, bai, hurrengoa, ez. Nik egia esan normalean ideiak akustikarekin egiten ditut etxean. Orduan, biluzik, oso gordinik. Eta hori eramaten dut lokalera, eta nik uste efektuak eta gaitz, bai, saltxeatzen juten naiz, baina nik uste guztiena entzun ondoren definitzen ditu dela nik ere efektuak.
Zan nahi dut, bai juten naizela kanta sortzen ari ganean gauzak probatzen, baina efektu definitiboak nik ez ditut hilabete asko pasa ondoren arte. Hala ere nik uste bai dela gure soinuaren ezaugarri nagusi bat, ez? Nik uste bai dela zinetik honean dagoen lotura puntu bat izan daiteke, ez jendeak asko asoziatzen gaitu horrekin, eta nik uste gure soinua edo zitzen bada asko lotuta dagoela horrekin. Eta arrazoi, disketan agian ez dela aurrez pentsatu daukadan zerbait, baina bai zuzenekoetan bai dela gure ezaugarrietako bat, gure soinuarena, eta nik adibidez nahiko definituta dauzkat efektu desente, beti zati berberetan sartzen dituenak, baina gero baitut 3-4 dira jolas sekzioa, eta horiek ez ditut sekula berdin erabiltzen. Zuzeneko bakoitzean nola sentitzen naizen, batzutan gehiago erabiliko ditut edo gutxiago. Base ritmiko trinkoa du bandak, erabatekoa. Gitarretan eta ahotsetan dator berrikuntza nagusia ordea. Bakoitzaren teknikaren gainetik talde soinua lortu du bandak lan honetan. Nik ikusten dut, aipatu izudan hasierako inertzia horrek talde hasi berria zenean, bakoitza daka bere ardura, Benitoa bateria, Jagoa baxu jolea, Gubia gitarrak, ahotsa, eta igual gure kasuan eta talde gehienetan ikusten norbera zentratzen dela bere paperean eta hor garatzen du bere habilidadea, bere eragina nahi dezuna, baina guri kostatu zaigu asko nire ustez bakoitzaren aportazioaren gainetik lehenestea Madeleinen kontzeptua. Eta dakat sentsazioa orain arte izan gala 4 pertsona bere instrumentoak jotzen bakoitzak nahizun bezala, eta hori ederra izan da eta behira ze emaitza politak atera diran, baina igual hau izan da lehenengo aldia igual bakoitza bere instrumentotik pixkat atera modu batean eta ikusi duna osotasun hori eta aportatu duna osotasun horretra. Inoiz baino gehiago landu ditugu bateria ritmoak, ja ez da, bueno, hau eta joko dut ez, zer nahi dezu jo, zer nahi dezu transmititu, guazen errepikatzea, 100 aldiz, bajuarekin iguala, gitarrekin ere bai. Eta askotan ere norbaitek ideia zeukanean, errespetatu dugu ideia zekarrena, eta asko ongera zuk esan zer egin barreten zurea balin bada, bestea beti ere norberaren iritzia aportatzen, baino lehenengo aldiz usteet egin dugula abestia jarri lehenengo lerroan eta gure aportazioak bigarrena, naiz eta lotuta dauden. Ebidez bain kanta berri hauetan bai indeguna da bai bateria eta bajua igual bukleago batean sartu, eta igual detaile gutxiko edo floritura gutxiko egin, baina bai egite ditugun floriturak askoz ere pentsatuagoak eta askoz ere akordeagoak gitarrekin edo bajuekin, porque lehenoi mugarrin edo lehenengo diskoan bakoitzak egitezun berea, eta nik egiten nuen floritura bat nahi nunean, eta ez nahi beste kontutan hartzen besteen gitarrak o besteen bajuak. Berriz doain floritura guztiak ez ditut ni bakarrik sortu baizik eta denon artean. Eta horrek adibidez, netzako behintzat asko betu dugu. Ahotsetan dator disko honetako iraultza nagusia. Azken diskoan zenbait ahots baziren ere, musika instrumentala zen nagusi. Zuhura disko honetan ordea, ahotsek protagonismoa hartu dute, gitarra, baxua eta bateriaren pare izan arte. Hasieran gure estiloa definitu zen ahotsik gabe, alaxe sortu zelako, ez zen pentsatu izan. Eta pixkanaka genukan batez ere Gatxotek eta biok barruan jaten gintuen arbat eta zen kantuarena. Tarteka pixkanaka jungera sartzen, mugarrin ere ikus daiteke hori, ja lehenengo diskoan baina asko, desientez gehiago sartzen jungina, pixkanaka, baina oraindik ez genion uzten espazio bat ahotsari. Beti zen musikaren ondoren egiten zen gauza bat. Bai, ados, niri ahotsaren bilakaeran faktore nagusina irutu zait lehenengo diskotik gure buruari egin diogun, ez dakat esplikazio hori, baina egin diogu horrelako zensura moduko bat, nik horrela sentitzen dut, nik igual lehenengo hori egin duna, baina bai, garai hartan horrela sinelako, lehenengo kantak instrumentalak zielako eta bar, sartu dugu orain arte bigarren planoan bezala ahots bat. Baina kontraesan badan ere ustez konsumitzaile edo entzule bezala denoi gustatzen zaigulako ahotsa, nire ustez Madeleine definitzen duen ezaugarri nagusietako bat melodia bera da.
orain arte jokoetan, bajuan eta aldaketetan zeuden melodia horiek, baina niretzako hasieratik gara talde bat nahiko melodikoa edo behintzat intimitatean melodiaren maitalea gehanak. Itzalek esan du bezala, nik uste urteen poderioz bildu dugula adore hori, gu gure buruari indarrez ezarri genion kate hori ere kendu dugula eta esan dugu guazen ahotsa jartzea beste lau elementuen pare. Eta nire ustez, iritzi personal badau, ahotsa da elementu indartsuena eta nik beti izan dut hori erabiltzeko nahia. Irutzen zait ahots bat edo ahotsaren erabilera bat dela talde bat benetan beste batetik ezberdintzen duna, nire iritzizka. Aurreko diskoetan ez bezala, Itzal eta Gartxot ausartu egin dira kantuetan ahotsak lantzen eta sartzen. Ez dira ahots garbiak izan, atmosferak nagusi direlarik. Autotune erabili dute ahotsa moldatu eta efektuz janzteko, emaitza bitxi bezain ederra lortuz. Bai, niri kuriosoa egiten zait, eta asko entzun dugu disko berri honekin, batez ere zuzenean jotzen dugunean, kuriosoa egiten zait zenbat jenderi molestatzen dion autotuneak, eta inori ez gitarraren tremolo batek, edo beste 19 pedalek, eta igual da nik personalki ikusten detelako beste efektuak bezala. Lehengoan ez dakit zeinekin hitz egiten nire bai, da, zuk esan dezun bezala, jolasteko zerbait eta ez dakit konpetizio batean ahots urratua den originalena eta ez dakit pedal bitartez falsoagoa den bat gutxiago den edo jendeari zergatik gustatzen zaion gutxiago. Niretzako da gitarran delaia, reverba eta facerra dakaten bezala ahotsan beste efektuak itza. Niri personalki gustatzen zait eta jolasteko aukera asko eman dit, melodia asko sortu ditut horrekin zure, nola esan, kantatzeko rangua edo igotzen duelako, gero tonoa jetxiz eta niretzako konposatzeak orduan tresna erabilgarria izan da eta defendatzen dut bere erabilera. Nik uste jendeari agresiboa egiten zaiola lotzen dutelako ez dakit, traparekin eta kantatzen ez dakigun batzuk ezkutatzen egongo bagina bezala, baina nik ez dut horrela ikusten eta niretzako ematen dio epikotasun bat berezia. Baina uste dut hori sentitzen duen gutxietako bat naizela, jaso egun feedbacka ikusita. Nik ez dakit etorkizunean erabiliko dugun edo Itzal edo Jagobak distorsio pedal berri bat erosi zuen bezala, hori erabiltzen hasi da bezala egun batean kenduko dugun, nik ez dut jendeak bezain beste pentsatzen, iruditzen zaidala beste erraminta bat bezala. Bai, oraindik niri bintzat gogorra egiten zen nire ahotsa hain gordinik entzutea eta agian aintzake bat izan daiteke, baina hainbeste atmosfera sortzen ditugu gitarrarekin, bajuarekin, bateriarekin, ahotsak ere ukitu espazial bat izan behar zuen. Eta horrexegatik sartzen diogu hainbeste efektu. Diskoak Gaztain estudioetan grabatu dute Einaut Gazainagaren gidaritzapean. Soinu teknikari izatea zaratago joan da, Madeleine taldeko 5. kide batean bilakatzeraino. Einaut da sortez gure laguna, orain dela bastante urtetatik, eta beti esaten duguna. Lagundu dugu niretzako nagusiena konfiantzazko
zea bat, inguru bat sortzen eta eroso sentiarazi gaitu grabazioan, hori lehenengo gauza. Ez dala erresa eta gure esperientzian ere aurreko bi diskoetan ez dut uste lortu dugunik erosotasun kompletua grabatzeko prozesuan, baina oinautek eskaini dugu laguntasuna, eskaini dugu bere iritzia, eskaini dugu makarroiak. Makarroiak bere txiar. Eta ez bakarri... Eta estudioan noski berak dakan metodologia, materiala eta jakin duria. Eta nik uste aipatu dezuna azken aldian jende asko ari da berarekin lanean. Zeratik, estudio txikia daka, baino tipo handia da. Efektuak eta adibidez, guk bagenekin zati bakoitzean, bajoak unbartzula soinu potolo batekin, o gitarra hontan delay bat nahi nulan, nahiko errepikapen luzia izango zuna eta bar, baina hori guztiak momentuan ez dizkigun erakusten, ondoren sartu ditun gauzak izan dira, eta momentuan juten ginen, grabatzen genuen eta bar, baina gero efektuak eta sartzen eta editatzen, pasatzen zuen beste astebete bat, eta ekartzen zigunean, esaten gero, no nahi indezun, nik nahi nun bezala. Gure ideia guztiak jaso zituen eta gauzatu zituen izugarrizko erraztasunarekin. Euskal Herriko musika eszena askotarikoa bezain koloretsua da, eta bide horretan Madeleine taldeak ere badu bere tokia. Hirugarren lan honekin aurrera urrats bat eman nahi du taldeak, territorio berrietan taularatu zeuren proposamena. Hirugarren diskonek igual irekiko gaitu aurretik entzuten ez gintuen jende askora, abestiak bai direlako ez dakit nola esan. Entzun erresagoak. Entzun erresagoak, nahiz eta lanketa eta prozesu handi bat duten atzean. Nik uste tala ere oraindik sentitzen gehala pixkat ez dakit atzerrian edo aberriaren urbailean, baina bai sentitzen geha talde ezberdin bat gehala, honeako eta txarreako, eta ez dakit Euskal Herriko eszenan ikusten gehan edo gehiago gure lagun arteko eszenan, kasu honetan Euskal Herrikoa da. Baina ez dakit ere Euskal Herrian ze entzuten den gehien bat, zer ez dakit nun gure koordenadak nun dauden mapa hortan, baina gustora daude. Ikusiko dugu.